Laurogeita eta mama dauka izena dokumentalak, eta pixkat egiten duena da amama eta biloben arteko transmisioan pixkat ikertu, hausnartu, eta nik pixkat planteatzen dut hausnarketarako erreminta bat bezala. Orduan dokumentala bada da ez oso tradizionala, pixkat esperimentaziorako joera daukana. Laurogeita eta mama dator Jorge Oteizaren tesi batetik, berak idatzi zuen kusketan den liburuan, eta bertan asaltzen da nola ez, berak esaten du kromletz neolitikotik eta bere garairaino pasa ziren 80 erlazio amama bilobanak. Orduan pizkate hau da segida bat, ez? Nik esaten duen, azkenean gure amama generazioak bizitza tradizionala guk ezagutzen dugun modura ezagutu duten azkenak dira, ez? Eta orduan zer pasa den hor eta pizkate horre tiraka. Ordu asko, bai grabaketetan eta bai diseinu lanetan ere, bai egia esan aurrek urtean aurkeztu gendun, baina aurretiko lana Hiruspala urtakoa bai izan dela. Denetarik, gonda jendea eskertu duena eta ez, eta gero gonda ez jende bat, bere dudekin eta gatu dena, baina orokorrean nahiko ondo. Badibes, baserrik mundu horrekin edo kultura horrekin eukian duten gertutasun hori edo jakin mina interesa, hau madan